Eta bada. Gure erromeriran urtero talde gonbidatu duen bat ere izaten dugu, eta aurten oinkari dantzataldea dugu hemen. Oinkari dantzataldeak Lizartzakin aspaldiko harremana daukagu. 15-20 urte tarte hortan ja izango dira, unuzkioz ja harremanetan gaudela. Eta oso ondo konpontzen gea, asko laguntzen diogu alkarri, eta zorionak gure gonbitea onartu duzulako, eta ikusiko dugu zuen lana hemen. Erromeriuna izaten da baita ere, nolabait urte guziko gure lana erakusteko erakusleioa baita ere. Eta aurtengoan ere holaxean. Ea gustatzen zaizuen, gaurko ekitaldi hau, emanaldi hau, egoaldia dela eta hemen egin behar izan da, baina ala beharko, ez daukaulako alako segurantzik eroaldekin. Eta agoratu baita ere, gero ondorenen, arratsaldean, bazkari ondorenen, izango dugula erromeria. Eta erromeria izango dugu erromeri talde batekin, eta izango die gari, esku eta leta. Eta gero ondoren baita ere sagardo dastaketa. Oain aurrena, dantza egingo dutenak, Lizartzako txolarrekoak izango dira, eta dantzatuko dituzte agurra, elkarrekin jolasten, fandangoa, banako berria, sorgin dantza, meinakoz, elkarri, ilusio izpi bat, eta zutan dantzan. Eta ondoren, oinkarik taldekoak, dantzatuko dituzte baita ere, ederren azarelako, ormatxulo soinuzarra, belardi, fandango eta harina, eta Josek Andreari. Hau izango da emanaldia, eta ia gustoko dauzuen. Gero arte. Plazetan kikerren bilagabiltzala, ze ordu denaztu. Ia berdez tintatuz, izpilu aurrean, punkieran horraztu. Meriendan gusanitoak, patata frijitu, eta zukoan aztu. Nahi alduzu tribu txiki, bateko hizkuntza, sekretuan solaztu. Elkarrekin elkarrentzat, sortuko ditugun, jolasetan jolaztu. Handitzean makarroiak, kosaldu alko ditugula amesto.
kolore desberdineko kaleko baldosak zapaltzea saiestu. Begiak itxiz ikusi, geldirik dantzatu, barrurantza abestu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuen solastu. Elkarrekin elkarrentzat sortuko ditugun jolasetan jolastu. Txistu soinurik ez duen haize ufadaka gogotik egin txistu. Orain arte ilun zeuden pasabideetan argi zuriak piztu. Besoak zabaldu eta superbotereak ditugula sinistu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu. Elkarrekin elkarrentzat sortuko ditugun jolasetan jolastu. Odeiek ere zugek bezalako forma daukatelako postu. Txokolatezko boladun izozkiarekin bi punta izoztu. Gure ezkutalekura nondik iristen den gordetzea adostu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu.